Ongi etorri gure podcast honetako, ProTalent podcast honetako atal berri batera, eta atal berri honetan ezagutuko dugu beste lan alor bat. Balbulen ekoizpen prozesuari dagokiona, eta deskubrituko dugu Miren Salegiren eskutik. Hemen txaukagu Miren, kaixo Miren. Kaixo Nerea. Bueno, konta iguzuzuk xehetasunean, zure hitzez, zein alorretan egiten duzun lan Anpon? Vale, Anpoko prozesuen alorrean nago lanean, beste 17 kiderekin batera. Eta zertan datza zure lana, zer egiten duzu? Zein dira zure zereginak? Vale, orain arte pintura eta espedizioetako besteroen espezifikazioak aztertzen eta lantzen aritu naiz, eta horiek ahalik eta modu egokienean bete ahal izateko, orain momentuan rol aldaketa baten aurkitzen naiz, non muntaia osteko prozesuaren kudeaketa eramango dudan, prozesuetako lan taldea, dokumentazioakoa eta proiektuen kudeatzaileekin elkarlanean. Anpoko prozesuetako taldean, zer egiten duzue orokorrean? Anpoko prozesuetako alorrean epe luze zein laburreko planifikazioa egiten da, muntaia, pintura, banko probak eta inspekzio finaleko plangintza eta kudeaketa ematen da bertan. Horretaz gain, bezeroaren espezifikazioak aztertzen dira, hauek prozedimentatu eta ondoren inspektoren bidez balidatzen dira. Eta margoketari dagokienean, margoketaren alorrean, zer egiten da? Margoketa alorrean, balbularen kokapena, materiala, funtzioa aztertuz pinturako sistema bat zehazten diogu. Hau aurrera eraman alizateko kontuan izan beharreko puntuak prozedimentatzen ditugu, eta horretaz gain, produkzioa aurrera modu eraginkor egokian joan alizateko pausoak ematen ditugu, eta sortzen diren arazoa konpontzen jarduten gara. Eta bezeroak izaten dira erabakitzen dituztenak margoketako espezifikazioak, nola izaten da hori? Bezero handia denean, espezifikazio tekniko oso zehatzak izaten dituzte. Aldiz, bezeroa txikia denean normalan ez dute espezifikazio berezirik izaten, baina beti izaten dute kontuan izan beharreko zerbait. Esan behar da, guretzako ohikoena den espezifikazioa arankorena dela, bertan bai erabili beharreko pinturak, lodierak, sistema guztia definituta etortzen zaigu, eta guk hori nola aurrera eramango dugun definitzen eta ikusten dugu. Tira, pentsan dut eskaerak denetarikoak direla, bakoitza bere gauzekin dator. Zakitola bitxiena, zein izan daiteken eskaerarik bitxiena jaso duzuena? Bitxiena baina gehiago aipagarriena, edo azkena aurrera eraman duguna, orain dela 2 aste egin genuen Sapsirako balbula bat izan zen. Uraztian egon behar duenez, pintura oso berezia da, egin beharreko prozesua ere desberdina da, kontuan gauza desberdinak izan behar genituen, eta hau aipatuko nuke. Eta nola identifikatzen dituzu hobetu beharreko gauzak? Jendearekin, lantaldearekin harremanetan, nola da hori? 2 gauza izaten ditugu kontuan. Alde batetik pertsonen ekarpenak, eta bestetik datu objektiboak. Erabakiak modu zehatzago edo espezifiko batean hartu ahal izateko. Oso garrantzitsua iruditzen zait, bertan parte hartzen duten pertsonen iritzia eta eragina aztertzea erabakiak hartu horretik. Horrela denok eroso eta gustora gaudenean dena hobetu joaten da. Epatu duzun hori garrantzitsua da, ez da, iritzia. Zuk sentitzen duzu zure iritzia kontuan hartzen dela? Bai, nire iritzia kontuan hartzen dela uste dut, eta hori lan ingurunean oso garrantzitsua dela uste dut. Azkenean irizpide eta ideiak modu libre batean partekatzeak taldea indartzen du, eta lankidetza oso positiboa, egoera positiboa sortzen du. Horrekin azkenean taldean motivazioa eta konpromisua handitu egiten dira, emaitza hobeak lortzeko bidea irekiz. Eta talde giroa nola da? Atera duzu gaia eta jakin nahiko nuke nola den zuen arteko giro hori? Vale, talde giro oso egina dugu, komunikazioa irekia da, eta horrek eragiten du denon helburuak modu eraginkorrean aurrera eraman alizatea. Digitalizazio hori dagokionean, nolakoa da prozesuetako digitalizazio maila? Digitalizazio hori dagokionez, etengabe aurreratzen ari da, aurrera eramaten ari gara prozesuen taldean. Digitalizazioaren integrazioari dagokionez, prozesu guztietan ez gaude nivel berdinean, prozesu batzuk guztiz digitalizatuta daude, datu guztiak
kontrolak digitalki egiten dira, baina beste batzuetan horretan lanean ari gara. Eta zein talderekin izaten duzu, ez dakit kontaktu edo hartu eman gehien? Gehiena prozesuetako lan taldearekin erlazionatzen naiz, baina azken finean prozesuetan ia departamentu guztiek dute beren garrantzia, ondorioz bai proiektu kudeatzaile teknikoak, inspektoreak, dokumentaziokoak, ia guztiekin tokatzen zait harremana izatea. Tira, esan dugu urte bete inguru daramazula hemen, Anpon, ez da? Okeraz banago? Bai. Gustora etortzen zara lanera? Bai, gustora eta motivatuta etortzen naiz. Azkenean ingurune profesional egokiak eta eguneroko erronkek nire motivazioa handitzen dute, eta horre nire lanaren kalitatea eta konpromisoa asko handitzen dute. Horretaz gain oso pertsonak positiboa kontsideratzen naiz, ondorioz horrek bai nire bizi pertsonal naiz profesionalean asko laguntzen dit. Eta nola da zure lan egun tipo bat, ohiko lan egun bat, nolako izaten da? Vale. Eguna goizean goiz hasten dut, lehenengo eguneko bete behar eta bilerak aztertzen ditut. Ondoren lehenengo bilera izaten dut, bertan prozesuetako lan taldea, koordinatzailea eta dokumentazioko taldea elkartzen gara, eta egiteko ditugun zereginak eta proiektuen egoera aztertzen dugu. Horren ostean inspekzio finaleko koordinazio bilera izaten dugu, eta jarraian aurreko eguneko intzidentziak aztertzen ditugun bilera izaten dugu, non ia departamentu guztiak parte hartzen dugun. Hortik aurrera nire eguna desberdina izaten da egon bakoitzean, baina denbora gehiena espezifikazioak aztertzen eta produzioa jarraipena egiten pasatzen dut. Tira, gure podcastean hainbat atal izan ditugu eta atal guztietan bada errepikatu den zerbait, galdera bikoitz bat, eta da, zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik, zure lanpostutik, egunerokotik, eta zein gutxien edo zer egiten zaizun zailena. Vale. Gehiena bezala komentako nukena da, eguna oso dinamikoa izaten da, egunero egoera eta erronka desberdinak sortzen dira, eta hori aurre egiten pasatzen dugu eguna. Aldiz gutxiena gustatu edo zaiena egiten zaidana, esango nuke sortzen diren ustekabeko egoeren aurrean jarrera positiboa mantendu eta transmititzea dela. Azkenean taldearen laguntzarekin eta komunikazio, konfidantzazko komunikazioarekin gauzak aurrera ateratzen dira, baina momentu horietan jarrera mantentzea ez da guztiz erraza. Ez da momentu horietan. Erronkak aipatu dituzu, egunerokoan erronka desberdinak egon dezkela, baina bat aipatzekotan ze erronka esango zenuke daukazula orain zuke eskuartean. Orain momentuan muntaia osteko prozesuen gestioa, antolakuntza eta komunikazioa hobetzea litzateke nire erronkarik handiena, bai departamentoan bertan eta baita beste eragiten dieten beste departamentoekin ere. Zu ingenieria zara ikasketaz. Zer esango zenioke ingenieritza ikasi edo ez zalantzan dabilen neska gazte bati? Vale. Esango nioke ingurune teknologiko eta zientifiko honetan aukera ona dela ingenieritza ikastea. Ez bakarrik ezagutza teknikoak jasoko dituelako, baizik baita ere arazoen aurrean egoera gestionatzeko eta pentsamendu kritikoa landuko duelako. Horretaz gain, ingenieritza oso zabala da, eta aukera ematen dizu zure interes eta balioen arabera zure etorkizuna forma ematen joateko. Orduan, animatu egingo nuke ikastera, eta dudarik baldin badu lan munduan dagoen jendearekin kontaktatzeko gomendatuko nioke. Hortxe mezua. Eta bestela, Anpon zentratuta, zu gomendatuko zenioke zure lagun bati, zure ezagun bati Anpon lan egitera? Noski baietz. Anpo mundu mailan erreferentea da balbulagintzan, bere ibilbide sendoagatik, etengabeko berrikuntzagatik, eta bere lan egiteko profesionaltasunagatik, noski baietz. Eta zuk zure ikuspegi pertsonaletik eta urtebete honetan, ze balorazio egingo zenuke egin duzun ibilbidea hemen Anpon? Oso aberasgarria bezala definituko nuke, ikasketa prozesu etengabe bat izaten ari da, eta hori oso positiboa da. Eta pertsonalki ere, manizu zerbait? Bai, noski. Akaso zaila da hau, ze laburbiltzea, asko laburbiltzea eskatuko dizu, baina hitz batean zuk nola definituko zenuke Anpo, ze hitz jarriko zenioke Anpori?
Jarriko nioken hitza gurea da. Ikusi dudan sentimenturik adierazgarriena litzateke hau gurea da eta guk egin behar dugu. Mira, plazerra izan da, eskerrik asko kontatu diguzun guztiagatik, oso interesgarria eta ondo segi, urte bete egin duzu eta izan daitezela askoz gehiago. Berdin, eskerrik asko. Esker, Berte.